pixkat ospinduta zabiltz, Anuska, arratsaldeon? Ai, kaixo, arratsaldeon, ospinduta, badakigu zergatik esan duzun, Xabiku gaude oso pozik hori bai, horrentxe bertan begira. Taldetxo bat pasatu da zeben, Iruñako politena hori da, zara, San Ferminetako politena hause da. Leku guztietan giro daukazula, leku guztietan taldeak dituzula, eta musika eta giro ona ez dela falta, eta bai, ospinduta daude gure ondorengo protagonistak, baina globo moduan zetira. Horrentxe bertan azalduko dugu, ze hemen, aipatu digute kale berezi honetan badagola erraldoi izeneko denda hau, karabinagre edo horrelako erraldoi bereziak saltzen dituen denda hau daukagula, eta guk kaso egide izan diegu, batez ere lehenengo txiki hauek hola txitopatu ditugula. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Erakutsi azkar eta ondo, zer dira hauek, zer erraldoi da hau? Jose Pamunda. Hau da Jose Pamunda, eta zu daukazu oraintxe bertan hartu duzu beste bat, etorri honera, erakutsiko dugu telebistan ze erraldoi polita daukazun, zein da hau? Jose Miguel Eliko. Jose Miguel Eliko eta Jose Pamunda, ondo esan ditut? Bai. Eta aurkezleak aipatu di, badagoela bat, hola, ospina aurpegia daukara, badakigu zein den, ezta? Karabinagre, zein da karabinagre, pixkat erakutsi dugu, baina hor goian dagoen itxusi hori da karabinagre? Bai, baina gustatzen zaizu zuei karabinagre? Bai. Bueno, utziko zaituztegu lasai zuen erraldoiekin, eta sartuko gara barrura, esango nuke, hemen daukagula karabinagre, Jose Pamunda, eta egia esan, aztu egin zaizkit erraldoien izena, zeni ez naiz iruindarra, eta egia esan ez dakit nola diren erraldoi hauen izena, baina Goizeder, zuk ondo baino beto azaldeko dizkidazu, zeintzu diren gure lagunak, arratsaldeon, Arratsaldeon, bai. Ikasi zen ituen. Bai, hau karabinagre da, hemen eskuan daukadana Braulia da, eta gero, txikiet, ez? Jose Miguel Eliko, Toko, Jose Pamunda, eta, urrengo urtean aterako ditu gehiago. Hau da zure familia, hau da erraldoien familia, eta hau da erraldoi eta buru handien familia, eta egia da kale honetan barrena sartu garenean, ume asko eta jende asko ikusi dugu guztiko hauekin, zea hor da, aurtengo nobeda duzuk atera duzun zerbait, ez da, Goizeder? Kriston arrakasta esan dute aurten, pozin dago, bai. Hau da, zuk sortu duzu, bazerukan gogoa? Bai, hau sortu dendek, marrazkiak eneko lizardik egin ditu, lagun batek, eta, oso politak atera dira, eta jendea oso posi daude, oso politak izanen dira, eta, kriston arrakasta izan du. Begira, ikusten ari gara, umeak sartu eta sartu lasai, sartu da biltzala, eta hori pozgarria, da zenbatek dituzu denera, Goizeder? Denetarek egin ditu, 12.500. Eta, ari direa saltzen, 300, gutxi gora bera egunero, eta, nahiko oso pozik nago, bai. Okerrez barago, San Ferminak hasi baino lehenago hasi zinen hauek saltzen, justuki heliozko globo hauek saltzen? 2 egun lehenago hasi nintzen, bai, eta, lehen egunean, kriston arrakasta izan zuen, así que, idei bat, eman zidan, egun horiek, nahiko ongo jango dela gauza, eta, hori, oso pozik. Ze pozik jarri den eska txiki hau, puztukek ikusi ditunean, hau da reakzioa pixka bat, Goizeder? Hori da eguneroko reakzioa, goiz guztietan gauza bera. Eta nondik sortu zitzaizun ideia hau? Nire aita beti dantzatu du txantreako konpartxan, eta, txikitatik, mamatu dut hau, etxean erraldoiak beti izan ditut, eta, ondia naiz, ez pusik egin joateko kaleetan, baina, jakin ditut, txikientzako, jakin ditut, eta, Eta ideia zer da, jarraitzea, hau da, zu San Ferminei begira, atera dituzu 12.500 esan dugu, 12.500 pusika, ez dakitanak saltzea espero dezun, ez dakit hori den helburua? Ez da helburua, ez imposiblea da, inbeste saltzea, gauza da, gero interneten bidez saltzea, badaukate pagina web dela gigantesdepamplona.com, internet bidez saltuko du, eta gero baita badaude Bizpairu denda interesatuak saltzeko baita, orduan, San Ferminetak bukatuta ondoren txekingo dugu, eta ea nola doen. Zuri gustatuko litzaizuke zu txikia zinenean horrelakoak edukitu? Hau izango zen kristona, hori izatea, enbeste merchandizia eta erraldeien merchandizia izatea, hori hasi dela, Baina urtatxo batzuk pasatu dira eta zuk sortu duzu, Hori da, bai. Ikusi dut, eta hemen ikusten zaitutea, atzean ikusiko dut, Alegria da Iruñako Peñako zapia daukazula. Ze desberdinak aurtengo San Ferminak. Bai, aldatu dira asko San Ferminak.
nirentzat. Barra baten atzean egotea, pues orain beste barra baten atzean egongo naiz, kasu honetan dendan, eta, bueno, listo. Nik uste eta alegria da Iruñekoak etorriko direla, ez? Noiz berola kasu egitera eta... Etorri dira, bai, erostera. Bueno, eskerrik asko Goizeder. Jarraitu ze, guemen gauden bitartean, jaro, umeak pasa daude, beraz, atenditu lasai, eta mila eskerta jarraitu karabinagre, eta erraldoi guzti hauek saltzen, eskerrik asko Goizeder. Zuei, mila esker. Hoxe, Ospina aurpegi, begira, ze arrakasta daukan Ospina aurpegi honek, eta gu honekin gelituko gara, Ospina aurpegiekin, eta txiki honekin, esango dugu agur! Agur esango diegu? Bueno, agur! Bueno, agur, gu geldituko gara Ospinarekin, Ospina aurpegi honekin, eta bere hemengo giroaz gozatzen, beraz, eskerrik asko, kuadrilla, eta gero egingo dizu egun kaso. Neska Etxeberria, eskerrik asko, bai, ez zuen joan nahi. Gustora zegoen hor, eta ez zuen agur esan nahi, eta normala.